Uxuak. Aldezarrian. Barrilla. Kin. Ez. Puf, ez dakit. Hori hartzen guk. Arrauna ere bai. Euskaraldia bertan da. Alaitz Olarterekin gaude, bera Donostiarrako arraunlaria da. Kaixo Alaitz? Bai, ja laugarren urtea indut aurten. Bueno, Donostiarrakoa eta Donostiarra. Ez, Donostiarra enaz, ni hoi hartzen guanaz. Donostiarrako arraunlaia, baina Donostiarra ez. Baina, bueno, balio digu, ez? Bueno. Behin denboraldia amaituta, balorazioak egiteko garaia iristen da, eta ze gorputzaldirekin geratu zara urten? Bueno, urte gogorra izan da, azkenean 3 bat hilabete etxean entrenatzen eta pasa dugu, eta gero gogoa genekan denboraldia iristeko, eta egia da denboraldia tita pasa dela. Guretzat oso arraroa izan zen Kontxako estropada hola telebistatik bizitzea, nola izan zen zuentzat? Gutzate bai oso arrarua ez, eta pozik ginen jokatu dalako estropada, azkenean estropada hoi garrantzitsua da arraunlari guztiontzat, alare estropada hoi beresi egiten da sortzen duen girua ez, eta herrian eta ingurutako herritatik etortzen jende horrek denak sortzen duna ez. Kiston emozio pila bizitzen dira hor, eta guretzate bai arranpa hutsa ikustea edo gu arraunlariok bakarrik egote horrek tristura pixkat sorrarazi digu. Bueno, beti esaten da, denboraldia amaitzean, dedikazio handia, eskatzen du arraunak, baina esaten da beti denboraldia amaitzean sekulako parrandak egiten dituzuela, aurten zaila izango duzu ezta, zer egin duzue, entrenatzen jarraitu? Noski, baitzea, ez. Nahiko entrenatu dugu, urte gorra izan da gaina aurtengoa beresia eta oraindikan eta gorro, eta ez dugu entrenatzen jarraitzen. Parrandaik ezin daen, baina lentsio denboraldian zeharratea geana, baino asko gehiago atetzen egia eta sozializatzen edo. Ez da zaila, ez? Ez da zaila. Beraz ez da ergometro festarik izango edo lako... Nik bintzat ezakat asmoikan ikutzeko denboraldia hasi arte berriz. Oraindik urruti bada ere, zein da zuen erronka hurrengo urterako? Bueno, aurtengoa gogorra izan da, esan dugu, eta guztua gehatu geha lortutako emaitzakin, inon bakigu hobetzeko asko badakagula oraindikan, eta hurrengo denboraldiai beira, aurten induguna hobetu, indituguna akatxe horietatik ikasi eta hobetzea jun, eta azkenean mailan gora jun. Bueno, eta espero ezagun ez, hurrengo urtean ja Kontxako bandera jendearekin eta... Bai, niregatik jendea beharrezkoa da, jendeak egiten du Kontxa beresi, eta orduan giroi beharrezkoa da, bai behaientzat eta bai gutzat.